Gure abestia abestuko diegu. Gure abestia? Duk zula zantzea, dantzatzea, zure espainak xurgatzea, hortzen esmaltzea. Baita ere zure karakar, zaporea, aldenean lepotik goske egitea. Ai bexamela, eta pastela, ai bexamela. Ai bexamela, eta pastela. Lotxatzea, dirdirik ustea, natamiztea, bustitzea, zeruan barrena, egal egitea, eta bat-batean lur jotzea. ai bexamela, eta pastela, ai bexamela. Ai bexamela, eta pastela, ai bexamela. maite dut oihukatzea, Muxu ematea, Zure malko gorrien, zuritzea, emozionatzea, zuferekatzea, eta maite zaitu esatea. ai bexamela, eta pastela, ai bexamela. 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 Oso polita dena. Gauza bakar bat. Azken musua faltatu zait. Muxua? Bai, musua. Bikote bazarete zein da arazoa. Hombre, horrela agenda aurrean... Ojo! Gehiak izateak ez du esan nahi euskaldunak ezkarenik. Alegia ezkarela oso beroak. Ez dakit, Marken. Zalantza gehiegi dauzkat. Guazen, Nikole. Musukatu egin bar gara bai ala bai, ez dago beste aukerarik. Maitasun handiarekin, baina nahiago dut kaktus bat musukatzea. Lasai, hortza garbituta ditut. Ez, tio. Lore itxoin! Zer egin behar duzu? Desesperatuta nago.